Eta osagaiak izango dira, ate gibela, ogia xortzeko, tipula goxatuta, gatza eta piper beltza. Eta hemen bukatzeko, letxo desberdin batzuk. Oso ondo, Antxon, bazingo gera. Gibelakin hasiko gera? Azten gira gibelakin. Ate gibelakin, oso ondo. Jakimarra gibela bi parte dituela, badu parte haundi bat eta bestega txikiagoa. Hori da. Honek zainak ditu. Bai, gero zainak ditu. Orduan, lehenbiziko mozten dugu txikiago, eta txikiago aparte desarriko dugu beste platatxoa egiteko. Beste zerbait egiteko, honekin aski dugu. Nahiko, bai. Orduan, ez da beldura izan behar hau austea, hau inberda hola pixka bat moztu. Eta gero behatzekin behatzekin lana hori da. Ongi ideki. Gibela importantea da ez sobera hotza izaitea, zetik hotza delarik dena utxiko da. Orduan, egin behar da pixka bat hola ongi ideki. Bai, gero eskuakin nola manejatzen da, orduan gero berak ematen dion epeltasunakin nahiko, horrela hobeto. Laneako... Eta hola ikusten da zaina. Zaina garbi. Ikusten da ongi zaina hor dela. Zaina ukentzen da. Bai. Behatzekin. Oso ondo, oso ondo. Hartu horru paper pixka bat. Bai, ateako izunik. Oso ondo. Eta gero terrinan egingo deu. Terrina bat beteko dugu, hemen dikarri duzu. Oso ondo, zu zainak kendu bitartian. Eta gero, bainu marian egingo dugu. Hori egiten dugu, bai. Hori gero egingo dugu, oain garbitu. Zu garbitzen zauden bitartean, nik esplikatuko dizuet Antxon nundi datorren. Dator Larrezorotikan. Nun dago Larrezoro? Batzui esplikatu egin bertzaioa. Lapurdin dago, eta gutxu gara bera, kanbo, Uztarritze, eta Espeletako inguru herri horietako aldamenean. Hortxe, bai. Da, Baiona eta Garaziko bide erdian gutxi gora bera. Lehenbiziko herria da Uztaritze, kanbo, eta hor... Tarte horretan, pixka eta parte hor Larrezoro da, bai. Herri txiki bada, baina berak eman dio bizitza. Nola bizitza? Jarri dulako jatetxea eta hotela. Larrezorok falta zuena, ezta? Larrezoron orain 5 urte etzerela bat ere jatetxerik, ez ostaturik. Eta herriko etxeko borondate bat izan zen, jendeak falta zuen zerbait, herrian falta zen. Herri bat ostatu gabe egia da, gideetan da saltzeko, horrek ematen dio indarra hotelak, logelak eukitzeko aukera, jatetxe bat referentzi bezala. Eta herriko etxeak erosi zuenan hotel zahar bat, eta dena berritu zuen, eta gu... Eta zuaz izagoan dela 3 urte horrela. Abentura berri bat. Bueno, bitartian lan inberdu. Bai, orduan, barkatu, aguartzen du. Ez da beldura izan behar, ongi zatitzeko, zati gero presio pixkatekin dena moldeatuko da. Orduan hori egin behar da gatzatu, gatza finarekin. Gatza eta piperra baita, ere? Baita piperra. Gatza alde batetik. Piper beltza erabiliko dut. Piper beltza. Batzu txurila erabiltzen du, baina aukera nek beltza zaliak egin nahi. Beltza polita da, zetik ateratzen da gainera, eta ikusten da. Alde batetik. Eta bestetik. Eta bestetik. Gatza fina egia botatzen kasu honetan. Gero baditugu gatz desberdinak, baina kasu honetan gatza fina. Aipatuko ditugu gero beste gatzak. Jakin behar da hau dela manera simpleena egiteko. Badira beste mazeratuta, konjakakin, hori da. Ordu batzuk aurrez euki, oporto pixkatekin. Hori da ere, bakotxak bere modura egiten du. Hau da simpleena. Hori da, bai. Baina horregatik jartzen da gero kartan etxeko gibela. Ahate gibela, bakoitzak nahi duen bezala. Hori da. Hau da basea eta gero bakotxak egiten du nahi duena. Sukaldea hori da. Orduan, terrina bat zer da, holako, hau da plastikozko molde txiki bat. Eta gibel bat sartzeko, bat tamaina polita. Tamaina polita, neurrikoa. Neurrikoa. Orduan, hau sartu eta ongi zapaldu. Zaka bildurri gabe, hori da. Zapaldu. Eta zergatik handa, askotan geho, ez da ondo zapaltzen, grasa, soltatzen duen grasa, erdian gelditzen dalako. Eta ondo zaka ezkeo, gehortentzen du gainea. Eta geho kentzeko garbilo. Horregatik izaten askotan geho, ebakitzen danian gibela, tartekatuta gelditzen danian, bere grasa hori
grasa gainean gelditu behar du, gero moztean erreskentzeko. Zti grasak ez du bat ere... Ez du nahi deuna janda, ate gibela. Grasa botatzen da, ez da, kentzen da. Plateran jartzen alda, zeti kolore hori polita da. Bai, polita da, baina arrazkentzekua. Jateko ez du balio ez. Jantartian ez. Hori egina da. Bai, eta, bueno, labea preste dukiko dut. Hori egitena nik egite dutara da filmatu. Bai, ondo. Labea... Zenba gradutan jarriko dela bea? 100 gradotan. 100 gradutan, perfecto. Temperaturak importantzia asko du. Bai, ez irakiteko bere neurrian. Arazoa da jendeak beldurra duela ate gibela lan egitea, zatik grasa asko du, eta berotasun soberakin urtu egiten da, eta grasa ikusten duzunen ateratzen dela, duzu beldura ezer gelditzea. Orduan, temperatura importantea da. Zuek gaur ikasik nola egiten den foa, bildurrikan ez eukitzeko. Orduan, 100 grado ordu erdi bat. Bai. Labean. Bale. Ura jartzen dugu. Bainu Marian, ura, hemen. Hemen, prest dakago, hortik botako dugu. Oso ondo. Txen dotore, iturritikan ere bai, baina bueno, guk hemen dakau prest. Botella dotore honetan. Ale, zuk ereketan izartu. Ireki, prest dakago 100 gradotan. 100 gradotan, zuk esan da bezala bai. Gutxura beraz eman denbora? Ordu erdi bat. Ordu erdi buruan aterako dugu eta ikusiko dugu zer ematen dugu. 30 minutu. Perfecto. Anjon, pasadia 30 minutu eta atera ingo dezua. Bale. Osondo. Itxura zoragarria. Epa, erregabe, kontuz, erregabe eta batipat ura da makilako, hemen. Horrela. Beira, ikusi ezueguan, atea berri jala betikan, oso beroa dago, baina platera hau gogoratu hotzian jaten dala, eta orain honek ostu egin behar du. Pixkat hemen utzi eta gero bukaeran frigorifikoan, izozgailuan, oso ondo. Eta nola ez, gudakagu bat, prestatuta eta hotzian zuei erakusteko. Antxon, ekarri zazu? Banoa bila. Oso ondo. Bueno, bere etorri bitartean, hau ate, ingo dut, honean zuek ikusteko moguan, ikusten dezuek geho grasa hori ostutzen danean nola geldituko dan. Hori da. Hau kenduko dut, oso berua dao. Atzea. Beira, esplikatu nola gelditu zaion grasa gaineko aldian. Orduan, labeatik atera eta grasa hori likidoa dago. Orduan, gibelau egin behar da... Bezperan. Bai. Oberena bezperan da egitea, gero ongi ozteko, grasa gogortzeko. Bai. Garbi gelditzeko grasa alderdi batea, eta gero, ahate gibela, beste alderdian garbi. Gero desmolde altzen da bakar-bakarrik. Oso no? Oso no. Zitxura darrekoa. Horrek, ahate gibelak hori du grasa dala, eta orduan... Claro, noski grasa hau, kolore polita du, egia da plater batean polita egiten duela, gero jateko batzuek maituko dute, baina gehienek uzten dute. Kalori sobera ditu gainera. Hori da bai, itxoin biskatena, hau kenduko dut. Hemen esku garbitzeko, eta hoan ingo dugu platerien presentatu. Hori egiten dugu. Hori da. Hementxe utziko deu. Hau zemozko platera guztoko ez da? Bai, ez da sobera hundia behar, zitik ate gibela oso fuertea da, eta asko betetzen du. Zati txiki batekin nahiko. Sarrera bezala, zati txiki bat edo bi pixkat finak aski da. Zitik bestenaz, betetzen du sobera eta gero hurrengo platera ezingo dugu jan. Eta pena bat izanen da. Plater bat baino gehiago jatia. Hori da. Orduan, egin behar duguna da, bitartean da, ogia sigortu. Bai, oso ondo, labea. Bai, hau ondalaro gradutan tope jarko deu. Pixkat fuertea, kolore hartzeko. Bai, horrela hobeto, askarro egingo da, plateria baino. Bai. Perfecto. Plateraren aurkezpena egingo dugu, eta Antxon, hasi bakitzen. Ale. Orduan, ebakitzen dugu. Bai. Ebakitzeko orduan nola izaten da, labana pixkat berotan pasa, hori da, hau, hori pixkat honela. Ale, lagundu. Hola. Oso ondo. Bai, labana ura beroan pasatuz, hobeto mozten da. Gibela hobeto mozten da eta liso-lisoa gelditzen da. Bueno, baina hemen, zaiatuko gara, hola xiniten. Zukein. Bi mozten ditugu. Bi mozten ditugu, bai. Guk jarriko dugu unrau. Hori da. Hemen,
atzeko hori pixka kendingo dio, o ez olaxen atzeko? Ez olaxen usten aldugu, ez kolore horia polita da platera batean. Oso ondo, bat honela ondo iruditzen, eta beste zati bat. Zati hausen erabiliko du baita. Bai. Oso ondo. Hola, perfecto. Eta orain laguntzaile bezala, letxo pixkat. Bai, eta laguntzaile bezala, eta gero ere ona da horreri gatza pixka bat botatzea. Hemen baditugu gatza batzuek. Gatza ezberdina ditugu hemen. Orduan, ahateakin ongi doa piper beltza. Piper beltza eta gatza pixka. Gatzatu dugu lehen pixka bat, baina gainetik... Hemen dakau nahaztuta. Hemen badut nahaztuta gatza lodia. Gatza lodia eta piper beltza. Eta piperrakin. Pixka bat gainetik esarri. Oso ondo. Eta gazitasun horrek agoan gatza lodia da eta kris egiten du eta oso ona da. Eta letxua pixkat erabiliko dugu. Letxua pixkat jarriko dugu. Horren badira letxuga kolore desberdinetakoak eta txiki-txikiak eta oso onak dira. Baina platerian jartzen den gauz guztiak dira jateko. Eta momentu honetan ospin olio pixka bat botako. Ospin olioa, hemen prest dugu. Prest dugu. Hori da. Oso ondo. Eta hemen pixkat laguntzeko ekarri du Antxonek tipula goxatuta. Eta esplikatu pixkat nola egiten dezun tipula, osoa. Hau gauz oso simplea da. Tipula moztu behar da fina-fina. Bai, juliana eran. Julianan. Eta gero azukreakin egosi eta utzi egosten denbora asko. Naiz eta tipula beha goxu ezan, kasu honetan karamelizatzeko azukre prixa botatzen duzu. Gibelarekin egia da ohitura dela gauzu gozoak jatea. Bai jatea eta edatea ere bai. Ardo goxo. Orduan hau simplea da norberak egiten aldu bere etxean. Hori da, bai. Tipula eta olio pixkate, bai. Iundu pixka suabe, eta gero azukria karamelizatzeko. Poliki, lasai, hori da. Eta gero nahi dut esplikatzia, berak ekarri du hemen, konfita deitzen dioetena beak, lapurdin, eta esplikatuko du nola dan. Nola egiten dan, eta ze guztu duen. Hau, gu Larresoron gaude Ezpeleta ondoan. Ezpeletatik 5 kilometrora, eta egia da Ezpeletan piperra egiten dela, fama asko hartu duela. Ekarri dugula orain hasi dira biltzen Ezpeletako piperra. Eta Ezpeletako piperra balio du piperra beltza ordez botatzeko janereri. Gehiena arrainekin, aragitxuriekin eta hola. Erabiltzen da. Eta orain hasi dira egiten variante batzuek. Adibidez, konfiturak. Mermelada. Ezpeletako piperrakin egina. Da, badu horrek pikantea eta gozotasuna denbora berdienen. Gauz berriak dira, orain hasi dira ateratzen. Pare bat marra jarriko dizko. Hori da. Ze plater polita geratzen ari zeigun. Polita eta gustoa, platerako gustoa behar. Gusto duna. Hori da. Gustokoa. Ez du asko behar, Ez, ikutu bat, horrela. Prest, ezta? Hemen txenutziko da. Ogi sigortua pixka bat. Bai, arrazoezu. Ogi sigortu beruakin. Momentuan egina. Bai. Astu zait, baina ez dira erre, lasai. Txuen, hau. Ogia importantea da azken momentuan egitea. Bai. Gibela esartzen da puska txikietan gainetik, eta ogia sigortua eta beroak oso ongi doa gauza. Lekua, hemen txen. Nik usten dut gaur batekin nahiko dala. Are ba. Batekin nahiko. Aski da. Platera bestela gehiagi beteko da. Oso ondo, eta hemen dakagu gure gaurko lehendabiziko platera. Etxean egindako terrina, ahatearen gibela. Ahate gibelari zainak kendu. Gatza eta piperra gehitu. Maria bainuan zartu. Ogia xigortu. Aurkezpenean, letxua, ezpeletako mermelada eta tipula goxatuta ipini. Hemen dugu ahate gibelaren terrina porratzeko moduan. Ze goxu eta ze fina. Eta hau batipat, da konfita, mermelada du ikutua, baina gero piperrak ematen dion pipertasun hori zolagarria. Baten dio pikante berezi bat. Oso berezia. Bai. Oso goxua, lehen da bizi porratzen detena, eta ez da izango azkenengo aldiz. Oso ondo.